urtero bezala emanaldia urtean prestatzen du emanaldi bat eta hori ibiltzen dugu baita ere, inauteritan, festatan eta inauteritako antzeko izango da, zerbait kenduta, zerbait jantzita, baina horri biliko gara, bai. Dantza tradizional batzuk, koreografi batzuk, fandango eta harinari batzuk, guztik biliko gara, bai. Herrian 3 saio egiten ditugu, inauteritan, erromeri egunean eta festetan. Hauek nolabait klasikoa die, 3 emanaldi hauek. Eta jendearen gustukoak, gaur ez dakiz ematenoko ikusle izango ditugu, ze egoraldi honekin animatzeko ez da oso egokia, baina nik uste dut guraso eta ingurukoak behintzat agertuko direla eta disfrutatuko bela, nik uste dut, ekitaldiaz. Igande Guardian beti gure otsolarren esku duten da Igande Guardiako nolabaiteko animazioa eta urterokoa bihurtu dago. Urtea damagu hau eginez eta festa programan jakina izaten da. Nik uste 30 bat inguru edo helduenak ez du gaur parte hartuko, baina 30 inguru ibiliko gara, txikita handi. Musiko ekipoa gurea berezia da. Hau esan diotan 3 ekitaldi hauetan beti gurekin dago eta ez dakik nola eskertu beraiei, kriston lana egiten dute. Kriston ekipoa daukagu, gainera dena dohainik egiten dute eta gu oso pozik beraiekin.